Esan. Bueno, iragan kontua gira, baina, igual ez dago ondo guk aipatzea ere, baina zer esan handia eman zuen Gabon kanten saio hartan egin genuen Izaroren bertsio hark esan zuten, abestu ere ondo egiten duzu, hau da, hau. Ari zaizkit orain eskaintzak iristen. Bai? Musikari modura. Eta niri ez? Bueno, iritsiko zaizkizu niri bezala xe zuri ere, bai. Umien moduen niri ez. Bai, hori da. Eskaini didate korrikaren urrengo abestia egiten. Baseo hori, ze ondo. Aikatik jarri ziren nirekin harremanetan, 2 urte barru berriro, eta abesti berri bat egin. Eta ez bueltak ematen, duitzen zait orain arteko abestiak, korri egiten duzun bitartean abesteko direla nahiko zailak, ez da? Bai. Bai. A-O-R-R-I-K-A, ez duzoaz. Bai. Kantatu dezagun, ez du ematen. Bai. Orduan, abestia, estrofak eta ezagit, baina estribilloak konposatu dut, eta estribilloak dio, bat korrika osatzen bitartean abesteko, estribilloak dio. Horrela. Nire risitasen barrigaz, oso ondo. Korrikako abesti berria, gauzera gure egin da, mezez. Hori, egin daiteke. Oso ondo. Usuetan dika, Jon Ander eta Deinat, Xabier eta Xiban pegaratoz. Zan didate, igual bat zaigu mezua. Ondo. Korrikako urrengo eslogana izango da. Oso ondo. Usuen dik, azuek arnaz ez duka? Einen nuke hori zurekin, bai. Bai, ez da? Bai. Nik ezakidena hori nola transkribatzen den. Asmatuko dugu, Aitor Blanco hori esango diogu. Esanen diogu, bai. Laguna, itzultzailea, berak, denetik egiten baitu. 12 saio gurean. Sinetxe zinik egia esan da. Zulako, hau. 12 saio gurean, ez, 1.900 euro. Irabazita, egia da finalak ies ere egin digula. Bai. Azkenekoetan bai. Zer gertatzen da, analizirik egin dugu. Lertua iristen garela soka girara eta gero ezin tiratu. 12. saioaren ajeak eta izango dira. Arnaz ez duka bada ere, korrikako abesti berria badakigu abesten. Gaur, finalerainoko bidea egin dezakegu, ez da? Egin dezagun. Nola abestuko zenuke endika korrikaren abesti berria? Nik egiago hori. Bueno. Ondo? Beste aukera bada, azertuko dut hori ere. Edo. Bi horien artean hau. Animo eta zorte hon biko. Horain barra itxauten bakotxe. Korrikako abestia. Jon Ander eta Deinat, zelan gabiz? Ondo. Ondo, bigarren saioa, gure mutilentzat, aurrekoen oso ondo, arrakastatxu. Etorri mil luzera eta ja, finaleraino sailkatuta Deinat. Topera. Ondo, 175 euro, momentuz pilatuta, badakizue ja finala egitea zer dan, sakua behortxe izan zuia, ja, usaintzen, hori politxe, Jon Ander? Bai, sakua usaintzen etorri dana. Bueno, gaur zein intentzioarekin, esango dugu adeta zuzenbidea ikasten, saskibaloi jokalariak biak. Bueno, ni izen nintzen, retiratutan hau, ja. Ja, erretiratuta. Orain futbolean nabil. Botak ezkein dauz. Oso ondo. Eskugaloitik futbolera, Hogeta bi urte batia erretireta, ederto? Eta eskuak eta, ez dizu eskatzen gorputzak, ai! Bai, batxuta, baina, bueno, gestean, ez dut asko jolasten. Joango gara ikustela, mereziko du horrek, Beinat, eta ez genuen aipatu, Txilen egon zara? Igez, bai, urte osoa Txilen egon, eban. Erasmus eitzen. Bai, agusturik agusture. Non egon zinen? Zehatz mehatz egon nintzen Valparaison. Guau, ze moduz? Oso ondo, oso ondo. Superfana nahi elesni Isabel Allendena, Bai. ematen du ja Txile ezagutzen dudala, Bai, ez dut ez da. ezagutzen. Orduen, da, nire buruan daukadana da, edo bere argilunak izango ditu noski, baina leku ederra. Bai, ezagutzeko modukoa, seguro. Ederto. Bueno, beha, gida lanak edo. Egiten dizkiguzun? Ederto? Ederto. Ongi etorri? Kerri asko. Bikote berri bat gurean, Xabier eta Xuban, Gabon, ongi etorri zer moduz? Gabon, ondo. Ondo. Tentzio putxu batekin, baina. Ondo. Baina, Hasierakoa. Ez gauz urduri, ez da ja nabaritu. Baina, zuek telebistan ohituta zaudete, ba? Izan ere, non ezagutu zenuten elkar, Xuban? Naufragoak, abenturan. Naufragoak, saioan, abenturan elkar ezagutu. Eta handik, migi luzera, Xabier, nolatan? Bastakit, han esan ginen han batu ginen ez esan ginen beste abenturatxo bat batera ingogu. Sortu da bikote bat eta jarrai ezala honek, ez da? Hori da. Ze ondo, Xabier, zu non izatoz? Ni Elorrixotik. Eta Xuban? Azpeiti. Ados? Ez ditzailea zu, Xabier? Bai. Aha, irakasea Xuban. Bai. Ze irakasgai? Bueno, LH bateko tutore. Tutore, Bai, txikitsuekin. Eta gero gorputz hezkuntzako irakasle baita ere, beste adin ezberdinetako bi. Naufragoak bezain gogorra ez da izango hau edo? Ez, espero. Hemen egarririk eta ez duzu pasako, behintzat? Egarri izaztu gukiko, mil luze geratuko gara. Bai, ez? Bai. Bueno, puntu gozez etorri zarete, sikiera? Bai. Gerra emateko prest. Ezakua irabazizkero, beste abenturaren bat? Bueno, komenta dugu, bai. Zer? Bidaiatxo bat, Bai. pendiente dakeun lurra. Elkarrekin? Bai, hori fijo. Hori fijo. Bai. Eta nora?
Patagonia. Patagoniara. Bueno. Aventurak. Edo bestela naufragoen uartera, baina ja piña kolada batekin edo. Beste modu bat. Lasai, hori. Naufragoen uartean pulseratxoarekin. Errebantxa hori egiten, Bai, zeuen bai, buruari. bai. Ondo. Ea zer ematen duen. Ongi etorri, mutilek. Bikote, zorte hon. Bai. Zakutsu, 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 jaski. Zakutsu, baina zeren pentsamentu nau, eureri begiren, nau. Itxutu orain egingo gara. Bai, zakuan. Zakuan milu zen gaur. 70.450 euro. Antzerki ikasten hasi nahi. Bai, Eta hori da, pausa dramatikoa. Ikusi, Pausa Dena dramatikoa. kontrolpean zuen eta Bai. itxutu zaitu akaso zakuaren diztirak edo Ia ba. gure publikoarenak. Anoetako Ah, herri bueno. ikastolako lagunak. Anoeta irurako jendea ere badago. Elaunzagoren bat, hau batzuek. Bale, bairuro eta marmile. Hau pastuek, Hori da. Sorteon, Hasi puntuek biltzen, Hori, ondo pasa. Ondo pasa, Bai. Garrantzitsuen ondo pasati da, bla, bla, arrastaz arrasto. Gure lehenengo arrastoa, lehenengo taulan. Zaldunek zein txirrindulariek ezagutzen dute? Kaskoa. Ona. Jon Ander, Beñat. Karrera. Azterketa. Hau da, hau. Lehenbizikoan, 100 puntu. Lehenbiziko erantzunean. Oso, no? Jon Ander, Beñat, ze bola bat edo zer? Fin da bi. A ber, abizauta... Bai. Bale. Ona dira. Bale. Argi utzi zuten, eta... Bale. Bigarren taula, lehenengo arrastoa. Esperantzaren kolorea darama soinean. Esmeralda. Xabier Zuban. Berdea. Bere hortan. Campanilla. Ez da denon gogokoa. Sugea. Xabier Zuban. Grinch. Gabona borroto dituena. Uxu handika. Igela. Presentzia nabarmena du bere usainak. Oso arrasto ona. Ez? Kokodrilloa. Zai txarra du? Kriston txarra. Bai, Bai. Eta zuiek eta tortokak eta bai. Xabier Zuban. Belarra. Belarru zaina ez da... Menda. Zuzai goxoa. Jan, osasuntxua da eta. Brokolia. Osondo! Beste 70 puntu. Brokolitan egozita. Brokolia, Koso dau, oso dau. Bai. Bere hortan edo... Beñat, bueno, Beste zerbait egaz jambidonik. Ja, Era bakarrik. pizza pizka batekin edo... Xabier Zuban, ia puntutxu batzuk A ber, biltzen a ber. ditugun. Bai. Hirugarren taula, lehenengo arrastoa. Oraintxe hoietako batean gaude. Platera. Hiriburua. Ametsa. Oh, ze bonita. Hasi eta amaitu egiten da. Bueno, Saioa. bizitza dana. Bai. Bai. Zer? Ai, barkatu. Urtaroa. Urtaroa. Leia. Batzuk besteak baino beteago daude. Zer? Zer, edo zer bota. Bota. Maia. Ilabetea. Jon Ander, Beñat. Urtea. Launaka edo bosnaka biltzen dira. Hilabetea. Santa Lau? Usu handika falta dana. Oso gertu. Astea. Basabiltzie, hor. Ukitzen, oso Zagantzari ondo. gabe. Oso ondo. 70 puntu. Lartu ditugu batzuk. Gehiago nahi? Gehiago nahi. bai. Bai, mintzioak orduan, hartu lekua. Jon Ander eta Beñat bezaldean. Ia hirurak asmatze ditugun, Demora. Entxatu ondo. Eta bazen. Leio bat dago, sinema, telebista. Bai, Zinema. bai, Ez dago mutua. Entzun, Bai. musika. bai. Soinua. Zinemako soinu banda, pelikako soinu banda. Soinu bazan oso. Pisina bat. Igerilekoa, hotz. Ez. Hula hop. Ez, esan da, izeberg bat. Ondartza.
Ondartzan zelan jartzen da? Ondo indika. Tumbona, olatuak. Eta? Zer da? Surf egiten. Zer da? Zaparra, tabla. Bai? Surfeko taula. Vale. Oioa. Batua. Amak txitari janari emoten. Ez. Biberoia man. Ez. Ez. Janaria botatzen ari da, Ez. gotik. Zer da? Txori bat. Zein? Pelikano bat. Ez. Kaioa. Ez. Ukana. Flamenkoa. Lorito bat. Hartu lekue. Hartu lehua, bai. Egia, ahozkotasuna eta elikadura naztu egiten zirela. Zertan ari da, ari zen loroari izketan erakusten. Amigo. Bai. Enekin loraren egiten. Bai. Serionak. Berrogeina puntu hau pazuek. Venga, ondo. Ni ematea de beldur pixka bat egia esan, Bai. Horla izketan azten direnean da. Ez. Etxean baduzu lorori? Nik ez. Zuekin nahikoa, ezta? Ez da nahi ere. Bai, ondo. Hartu lekua, Jonander Beñat. Orain isilik, Xabier Zuan. Xabier bestaldean. Gote? Dugun horazten da. Puntutxo batzuk, behar ditugu, ezta? Bai. Bota proposamena, denbora. Venga, sí. Txaron, Ikusi. Aparkatu. Itxua. Maskara, ardo Bai, Ondo, ipini. maskara. Maskara bat. Irakurri irakaslea, Liburua, idazlea, Ez. Ez? luma. Luma grekin Firma. idatzi. Bai. Firma sinadura, ondo. Eskale bat kalean, Ez. dirua ematen. Dirua baina nori. Kaleko artista bati, gitarrista bati. Konkretuki, Gitarra joleari, gitarra. kaleko gitarra jolea. Kaleko artista. horregoa. Zer, zehatzagoa? Abeslaria, kaleko abeslaria, taldea, kaleko banda txaranga. Bai. Musikaria, ondo. Kaleko musikaria. Venga. Oso ondo, hartu lekue. Bai. Ontza demago genuen zalantzaria, baina. Bai. Eska bat ez dutu hor. Ondo. Ez zaitu gustatzen. Ez, Ez que hablako Jendea nahi. ez du zea, Ez que hablako nahi, ez zaitu gustatzen, ez dut zie. Puntu egon atzi ba, 60 hau pasue. Zeba. Xaberak eta Xubanek presiopean ere ondo funtzionatzen baitut, ezta? Bueno, ba hoi ez. Ba, mentxe dagoazue presio bizka bat, imintzioak zuen esku, Uxu Endika bestaldean. Beste iruko baten bila, Bai. Bazen, denbora. Kusiko, itxaron? Txoine? Vale. Jabeko zerbait da, bai. Eta Txikia, gominolak dira, olibak. Bai. Ordenadore Ordenagailoa. batean ari zara lanean, eta irakaslea zara, informatikoa zara. nagusia. Bulegoko ofizinako nagusia. Nagusia, Ostras, hori ez dakiz zer, bulego batean zaude lanean. Eta Nagusia arkitektoa ez. zara, ez? Zelan bide da hori? Erredakzioko... Idazkaria. Ez. zuzendaria. Nagusi, ez? Idazkaria, ez. Idazkaria, ez? Hirugarrena. Administrazioa. Hirugarrena. Optikoa, ez. Ui, hipnosia egiten ari dena, eta persona hipnotizatua dago. Bai. Ondo. Venga, bat salta. Ta? Ez, Xabier, zu, Bai, zerekin daukaz erikusia? Nagusia zara. Eta Gitarra, ikasten ari zara, Ez. unibertsitarieko. Diru edo, enpresaria. Empresaria. Bai, asko gerturatu gara, Bai, baina... dirutxu edo. Horixe behar genuen. Gustatu zait, Xabier, hipnotizatuta zendenean, begiekin egin duzun hori errepikatzerik bai, mesedez? Bai, nora begiratu diot. Kamarara, hemen txagogazu. Hor. Bai. Ua, txabal. Non ikasi gu hori? Ba, hipnotizatzaile batekin. Benetan, Bai. Eta? Oraindik ere hipnotizatuta zaude? Oraindik ere hipnotizatuta zaude? Ez, eskerrak. Beste pixka bat egin, mesedez, gustatu zait, Ba, Marieko da, Marieko da. Eman puntuak, Venga, mesedez. berroina. Gari. Zer da, hau! Guau. Erabili ezakezu lehiakideak urduritzeko. Bai, Mari egingo zara. Bai. Hori eginda. Osa, nitakitz begizako gertuten. Bai, nik ere. Bai. Ez bakizu? Ez ondo. Ongi etorri meruzera. Uxuen dikam. Okertu. Begizek nahi basoi, baina asmatu, Asmatu. Lehenengo erabilifikoa, tempora. Gorputzean ditu, Abarkak, bale? Eragiketa egin? arka, Bai.
Arkakusoak? Oso ondo. Oso ondo. Abarkak. Barioak kenduta, kenduta, zeinu hori dalako, arkak. Eta usoak begian, arkak usoak. Oso ondo. Vale. Bigarren hieroglifikoa, denpora. Berde dago. Belardia. Bikain. Belardia. Oso ondo. Oi, enbik asmatu, usue horrein aritzen pentsatzen, Xabierre nola egiten du hori? Soiatu nezitartean, baina ez lortu. Bakoitza berera, puntu, oso ondo. Jonander Beñat, habilidade berezirik belarretzen mugitu edo? Nik ez dakit ez. Epa, Epa! Gure zirkua, ongi eta horri. Hori bai dala ezin esku, belarretzen mugitzi, Zer zen Txilen igual, ezta? Bai, bueno, ja baina hobe bai, Bai, han hobetu. Bai, Larramendik astoran, ikasen ebanik. Hori irakasten dute? Ez, hori patio orduetan. Jonander Beñat, hieroglifikoak lehenengoa, denpora. Ez dut inoiz jan, hasi irakurtzen. Bai? Rabarik, ranik, rabanorik. Ez, nik bai. Vale. Ez esaten du horrek. Ramenik. Bai. Ra jaizoa, paisakamen, ramen, nik. Kabarekin, ramenik, ederto. Ondo? Ramena gozo, Ez dut probatu bat horrela ona. Wow. Dute, gau, Ramena mundiala da. Ondo egite dute leku batera, eta... Edozein japonesetan, Dute edozeinetan... edozein ona. Hori. Edozein ona, hori bai. Edozein ona, 30 ramenak. Claro. Probatuko. Eta nak batera laro Zakuela gehi batzita ramena denontzat. Dala ondako, ondo. Jonander Beñat, bigarren hieroglifikoa, denpora. Makina horiek dira, Meka, bai? mekagarriak. Ez. Niko, Bai? mekanikoak. Oso ondo. Ikuste ditugu, Niko etxart, Nikoak. Mekanikoak, oso ondo. Han kontzertu bat, Nikorena. Guau. Haze kombinazioa. Guau. Apatean irudikatu hori. Egun puntu, bikote, oso ondo. Nikoren letrak ulertuko dituztean ere. Egia ba, Seguru. danak. Bai, universala dira. Xabier Suban, hieroglifiko batzuk, Venga, ja. ikaratuta ezta? Ez. Ederto. Lehenengoa, mutilek, denpora. Lan asko egiten du, Artzaiak. bai. Ondo. Ene dauka. Artza in eta ak. Artzainak. Oso ondo. Artzaia, zai, nago, arraia. Enerako, ja. Ja. Enerako. Hori. Artzaina, arraina, zain. Ortografiatik ere ikasten baita hemen. Oso ondo, bai, filologien nahi. Bale, Xabier, Suban, bigarren hieroglifikoa denpora. Nondarrak dira zure lagunak? Oina tiarrak. Bikain! Oso ondo. Oina, ikusten dugu teari txi deitzen dio, ingelesez Charles Erregeak, oinati eta arbatzuk arrak. Oinati arrak bikain. Ze honak lagun oinati errak, behar dira. Ez gehiagi, tamainan, pare bat iru, asko gota, baina oso honak. Egun puntu, bikote, hau oinati. Eta ez dakit oinatitik, Instagram bidez iritsi zaigu zazpiki bat hori bai, itxaso horbek bidali digu, patata poltsa batean topatu duen oharra hor badakizun iraungitze dataren berri ematen denean, eta euskaraz ohar horrek dio, aurretik onena. Bai, eta ikusi dugu gero ingelesez best before esaten duela, akaso horren itzulpena egin dute, egia da patata poltsak iraungi aurretik, onena hori izaten da. Gero egiten dira bigundu, berdetu ere bai. Hala ere, patata poltsa batek ze zoriontasun ematen dauen, jango zule pentsaten zunien. Bai. Aurretik, Gero pixkat kulpa ere bai. claro, aurretik dauna, ondo dau, ondo Baina dau. patata poltsa ikusi eta Xabierri begia nola jartete zio. Segundakoa! Barkatu listo, ya, ez du, bingo, ez dela. Bai. Anoetako publikoa prest? Bai? Bai, bale. Software berri bat daukagu saioan, software berri honi esker, letra irakasteko eta erraztasunak ematen dira. Softwareak du izena karaoke. Jarri dute hemen, pantalla batekin, eta ikasi dute lehen letra, orain, zuen kabuz guk lagundu beharri gabe, bakarlarinarenetan, anoetako ikastola osoa, bai? Karaoke dako? 1, 2, eta 3.
Atxeden hartu ezazu, esku honetan dago zure ondarea. Aupa! Lankideok, beharko dugu karaokea orain ere orduan, eta? Alerean, atzeko hileron kadoz batzuk, holan, ganorigas. Maraka batzuk edo urrengorako, zuentzat? Maraka batzuk edo karrikuz. Edo kafe pixka bat edo ikusi gogu zer, baina... Uxu bendika, ekin, zuen eskuari. Honela, dio enuntziatuak, negarrari eusteko. Zein da argaziko saskibaloi jokalaria? Xabi López Arostegi, Martin Buesa, Javi Salgado edo Urkotegi. Xabi López Arostegi. Oso ondo. Bikoin? Batzuk hasteko. Musika pixka bat. Zainetan bazen urtuko beroa, zugarra mordiko, sorginen iroa. Zainetan bazen urtuko beroa. Nafarroako zea bezlari da. Amaia, Ane Lukin, Natalia Lakuntza edo Chica Sobresalto. Chica Sobresalto. Oso ondo. Gurbindo. Enegalen. Ega? Zein mendekotzat jotzen da Balmasedako zubi zaharra? 11, 15, 13, 14. Berra. Bai. 13. Oso ondo. Pasmatu. Erromanikoa. Nola esaten dute zikina, nabarni zen moskoleroa, ufarra, andoila edo goskola? Ufarra. Errebotea. Andoia. Ja bigarrenean. Moskoleroa. Ondo. Te. Uxu hendika. Zenbat urte bete zituen Andoaingo Bastero kulturguneak 2023an? 20, 40, 50 edo 10. Bai. 40. Zenbat urte? 20. 20? Ondo. Segurako Ondo. ekitaldia intzuten urte. Bai, esan daztie. Bai. Oso ondo orkestuta hori dana. Bai. Oraindik ere askat jotuz? Ez dago demorarik. Uxu hendika. Zein payazok abesten dute? Kiki, Koko eta Moko, Txirri Mirri eta Txiribiton, Pirritx, Parrotx eta Marimototx edo Potx eta Lotx. Ez? Orduan potxeta lotxek. Potxeta lotxek. Bai. Bi zero, bi bat, moderno. potxeta Potxeta lotx, lotx. Euskal Herriaren zaz. Ze moderno. Txumpa du izen abestiak. Oñatiarrak, hau ere. Askatzeko, oraindik ere gara izango da, negarrari eusteko dio enuntziatuak, Uxu hendika. Saiatu nahi? Ez. Ez, ba aurrera. Zenbat banku daude argazkian? 3, 4, 5 edo 6? Ustez 4, baina... Ustez. 3. Bigarren errebotea. Bost. Bale. Egi horiekin, nola ez? No. Uxu hendika, aurrera. Nor da argazkikoa? Zuzenean, esan nahi? Txirrita. Lerto. Bat eta bakarra. Jota. Saiatuko gara. Saiatuko zarete? Askatzen. Bai. Betaurrekoak jantzi hoi ditut, tipula mozten dudan bakoitzean. Negarrari usteko, bai. Oso ondo! Bai. Oso ondo. Hau Carlos, garginan hau egiten du. Bai, Telebistan ari dela. Igeriluko betarreko batzuk jantzi eta... Nik oso gitxitan moztot, kipuli ez dakit kozineten. Baina negargozu da? Ez. Pur baterako, igual, Danak ezetz. Hola, dinot, da... Bai, malenko ezin aguantatuta da, negar bat, ez, usu ez. Eta beharrezkoa. Baina nik betaurrekoekin behintzat miopia dugunok erabiltzen ditugunekin ez du funtzionatzen horrek. Ez, ale ere sartzen da. Bai, sartzen da hemen azpikaldetik nik Bueno. uste. Pistinako betarreko Horiekin batzuk. behintzat erabili. Bai. Jon Ander Beñat, negarrik ez dugu egingo, noski. Ondino ez. Ondino ez, ederto. Bigarren eskua, zeuena.
Bibala taldeak ondo daki. Entzun. Nola dio ibilbideren Xirarena kantak. Xira luzeena, xira eroso beltz bat, xira erosoena, xira luze beltz bat. Xira luze beltz bat. Opa zuek. Ze ona. A letra. Zer markatakoa da josteko makina hau? Jack, Singer, Alfa, Solak. Jack. Alfa. Beste rebote bat. Solak. Ai! Josten Ai! gutxi hemen. Zeta. Bai, eta ezagunera. Bai, bale. Jon Ander Beñat. Nola esaten da gainezka, sopelan. Lurru, lurru, murru, murru, turru, turru, gurru, gurru. Turru, turru. Lerto. Horreko larun batean txutxu biztaberna turru-turru zegoen, adibidez. Jode. Gehiegi Bai, jostea. ez da. Zenbat kontxako bandera irabazi ditu Zierbena Arraun elkarteak? Bat ere ez, bat, bi, hiru. Bat. Errebatea. Bi. Errebatea. Hiru. Jupa. Ka. Beste galdera bat egingo dugu. Ondo entzun, 6 hizkuntzatan ari da abesten. Jeg rodløs på et fast fundament. Jeg udmattet, men sover ikke tungt. Daniera, albaniera, suediera, finlandiera. Suediera. Errebatea. Argi dau Finlandiera dela. Bai. Ara. Errebatea. Daniera. Zantzeko, Daniera. Hori bai. Oso ondo. Hori argiago bai. A ber, argi zeuen guapi ezala. Bai, Bai, oso polita, pinazu, hostia. zea hotx politxe. Ba, lanien, usuga hendik ez dugu, askatuko Jon Ander Beñat. Euskotrenen zein garraioren logoa da? Tren, autobusa, tranbia, kargo. Tranbia. Oso ondo. N. Iñaki Gurrutxagak eta Itzol Barandieran ekidatzitakoa da, Bibala taldeak ondo daki. Beste bat. Bai. Ze koloretakoa da Walijiren trajea? Gorri horia, morea, berdea. Morea. Oso ondo. Mario Luigi da Waluigi. Daun hor daba? Danak. Daun hor Luigi daba? zer da, lemusua hau edo... Ez totxet galdetu. Xue? Gaiztoa, Wario eta Waluigi. Koñatua. Goitzaren alter ego. Bai, hori da. Koñatua, bale. Bueno, ari gara hemen. Beste bat. Venga. Nola jarraitzen du EHUren esloganak, Euskal Herriko Unibertsitatearen esloganak. Emanta, hartzazu, jasozazu, gordezazu, zabaltzazu. Zabaltzazu. Oso ondo. R. Saiakera egingo dugu? Edo beste galdera bat? Azken aurreko galdera litzateke? Beste bat? Azkena. Venga. Piztu telebista saieko ze sofakide dira? Gaine ezik burua apartatzen, Igual izango segidez. Zamba. Ander eta Ander, Patxi eta Imanol, Amestoitarrak, Danel eta Eneko. Patxi eta Imanol. Errebatea. Ander eta Ander. Malbadi eta Torron Zoro. Oso ondo. Saietuko zarete mutilek, eskatzen? Bai. Esan. Kontuz, inoiz ez bizkarrik eman, zeharkatzaile onari. Bueno. Asmatu egin behar askatzeko. Venga, azkena. Non jaio zen Margot Robbie? Aktorea, Australian, Zelanda Berrian, Texasen, Kalifornian.
Australian. Oso ondo. Ojo! Oso ondo. Basaiak ere egin, Jon Ander bainat ez dago ezer galtzeko. Esan zuk. Kontuz, inoiz ez bizkarrik eman, besarkatzaile onari. Zuzena da? Hori bai! Komodina! Ondo. Javier, Xuan! Besarkatzaile ona zarete? Bai. Bai? Ze polita. Ea komodina ere besarkatzen dugun? A ver. Ez du guatzen. Hau zuen eskua. Alaine Agirrek elkarrizketa batean esana. Ze instrumentu da hau? Kaxaka, jembea, kora edo atunpana. Jembea. Bai. Ui, da badakizie? Tarantzan azten ala, segituan, ja? Badakizu, jembea dana. Jembea, bai. Bai, Ni perkusia egasi nuen. Karo, hau tamborreru da. Zuen musikariak, Xabier Xuan? Bai. Hau gehiago. Bai da. Zu, Xabier? Trompeta. Trompeta, Oso ondo. Agarra Jarriko bai, tezio begiak honi trompeta goten azita. Agarra ere jotze honek. Bos saio egiten baituzu hemen, miluzako eskua. Ba, musikari danak dako hemen. Trompeta, Bai. zaoz? Trompeta bagarra, bai. Sei aurrera. Jo, agarra aldela. Nor ez da saioko epailea. Leire Martínez, Aiora Renteria, Beñat Rodrigo ego Clara Mendizabal. Aiora Renteria. ETV-koak ondo, Aldera biak, Te. Kontrolpean. Ikusle finak, ondo. Nola zuen izena Olivia Newton-Johnen pertsonaiak Grease pelikulan Patty, Libby, Sandy, Nik ez dakit. Marty. Libby. Sandy. Oh, Sandy, baby. Ez! Eta bestea? Deni Zuko. Claro. Deni Zuko. Bueno, mesedez. Galdera vintage hauek. Ze onak. Aurrera, Xabier Xuan. Ze urtetan kaleratu zuen Gatibuk azken diskoa. 2008an, 2019an, 21an edo 22an. EH distopikala. 2008 bat. 22an. De batzuk. Aurrera ba. Zer dio Whitney Houstonek zati hortan? Loves. Loves? With somebody who loves you, who loves me. Wanna dance with somebody. Vintage hau ere? I wanna feel the heat. The hit, Hit, berue. Wow. Erto, Xabier Parranda noiz guez? Zutani? Ba, gurosu nien. Vale, ondo? Nire izat ardura. Dina eta unera antzeko, Whitney Houstonek inola? Hor bertan. Bai. Eta esaldi askatu, noiz? Ustakit horretan gabiz. Ja. Lan asko. Ez que lehen egisak hainbeste mobiduta, Zorabiatu gara, ez dute ondo ikusten. Zer kendu dugu Kokos uharteetako lurraldeko banderatik? Ostoak, eguzkia, izarrak edo gurutzea? Ze bandera, ikusten. Izarrak. Eta gainera izarrak. Oso, ondo. Ez jungo nintzen kokosera. Ez du itxura txarrik, Bai, ez dakit, non dagoen bai jungo nintzen, kokos, izena bakarrik. Erne, Xabier eta Xuan biak. Hau sartuko gea. Guazen, hau sartu hori da arrazoia. Esan zuk. Euskaraz idaztea egunero ematen dudan autu bat da. Abetu zarete zuek ere? Bueno. Asmatu hau eta, bai. Hori. Baina asmatu hau, Ja. A ber, nik esan. Ze musika talde da? Herri txikitako azken argiak izaten doaz auzoko beroa uste ari dela ikusteaz. Kaleko urdangak, haren esei, sofokaos edo horreaga zazpi zortzi. Venga, bota. Esan. Kaleko urdangak. Bai! Zuzeni. Iorain? Laguntza pixka bat gehiagorekin hor. Esan. Euskaraz idaztea egunero egiten dudan autu bat da. Egiten. Egiten. Bai? Bai. Ontxalo, ez. Bai! Komodina! Xabier eta Xuan, Komodinak banatu ditugu puntu aldea dago, baina zein da zuzen erabaki irra izango da gaur be. Adi danok markagailuetara goaz. 250 eta komodina txantrean.
arnasa. Bai. Hartu arnasa danok. Usu hendik lehenengo erronda. Erantzuten hasiko zarete. Ospitalei buruzko telesailak dira. Suits, Grey's Anatomy, New Amsterdam, House, The Good Doctor, Nick Tap, Doctor Who, The Nick, Scraps, Polseres Vermelles, Doctor Feelgood. Bai, Grey's Anatomy. Oso ezaguna. Ondo dau. New Amsterdam. Bai. New Amsterdam. Eta izen hori duen ospitaleko medikoak protagonista, bai? Xabier Suban? House. Oso karismatikoa, tipoa. Hugh Laurie, zoragarria. The Good Doctor. Ondo? Jon Ander Beñat? Doctor Who. Denboran bidaiatzen du protagonistak, doktore ditzen diote, baina... Xabier Suban? Ospitalerik ez. Pulseras vermellas. Oso ondo euskatuta katalanez gainera. Itan. Usu hendika? Bai? Niptak. Bi zirujau plastikori buruzko... ETV bin superfana nintzen, onena. Xabier Suban, bi eta bi. Bi okerrak dira, bi zuzenak dira. Bota, venga. Scraps. Bai, bai. Komodina erabiliko dugu. Noski. Uf, komodina eskatzeko unea. The Comodin telesaila. The Nick telesaila. 150 puntu eta osasuna. Zuetan nik alentzat. Jon Ander Beñat, bigarren erronda eta objektuen hotxak dira. Hori da, jakin nahi duguna. Karranka, tuju-tuju, txin-txin, tikitaka, atrux, kunkun, firrinda, txor-txor, txilin, pafa-pafa, sasta. Txor-txor. Txor-txor, txoriak egiten du ba. Txoria ez da objektua. Animalia, noski. Txin-txin. Usu hendika? Tuju-tuju, ez du lana. Eta... Ai, que tonto. Bueno, bai, hori, ez dula ere ez baita objetua. Ai, ama, zera eskelitu Ozenekin hori, zateitzen zaigu lotzea. Zera eskelitu nintxe bertan. Ez dularen hotxa, ez da objetuena. Xabier Suban bakarrik geratuko zarete, errondan, ondo pentsatu, objetuen zarata bat. Beritxo, puntu lortzeko. Kunkun. Sehaskak egiten du hori. Galdetu egin behar dizuet, planto egiteko aukera daukazuelako, baina agian puntuak. Arriska emerdu. Bai. Txilin. Kateak. Venga, bai. Esan eso, eso. Karranka. Gurdiak. Zenba geratzen die? Oker bakarra dago. Oker bakarra. Oker bakarra. Firrinda. Sokaren mugimenduarekin sortzen da. Atrux. Igual da, seguratziko. Doministikoa da hori. Pena. Atrux, lastima. Hirugarren erronda, geratzen da. Xabier Suban, zebek erantzuten hasi. Herriko armarrian gaztelua dute. Irun, Elgoibar, Lekeiti, Hondarribia eta Falla Gasteiz, Iruñea, Orio, Laudio, Hernani, Lezama. Gazteluak nahi ditugu armarrietan. Iruña. Lehoi bat eta koroa bai. Hondarribia. Zondo. Jon Ander Beñat. Lekeitio. Gaztelu ere badago bai. Usu hendika lasai egiteko modukarik eta geratu da, bitaldeentzat. Eta Falla. Jon Ander Beñat. Laudio.
errondatik kanpo, Uxu Endika. Ba. Pasai. Hernani. Osatu edo planto egin? Baina gaur, osatu edo planto egin? Arkatu plantatuko gara. Venga, guazen. Venga, osondo. Lezama zen, lekuzkako segon bestean. Ezken eukan ezerreta jokatzeko hirugarren honetan. 640 puntu Iruñan, txantrean, 570 mungia bakion, Elorri Azpeitia 380. Lastima, Xabier Xuan. Hor, amaieraldean aurrera egiteko aukerera izan dugu, ba? Eta lastima diogu oso bikote hona osatzen duzuelako. Bai. Nabari da, telebiztan aritutakoa guazeretela. Bueno. Handia eman baituzue. Esan dakoa, naufragoak saiotik miluzera, urrengo abentura Xabier zen izango da. Urrengo uartea azte gegu zein izan. Bueno, euskalo. Baina izango dira, etorriko dira bestelako, gero, ezta? Bueno, zemo Xuban barrutik, miluzera ikustie. Ondo, bai, oindala urte batzuk etorri ginen. Egon zinen? Bai, bueno, Kike zeon, garai hartan, eta han lehengun kalea, eta baina lehengun kalea. Bueno, ia holako beste baten. Gogatu beste laketa batekin. Negatibo, positibo. Oso positiboa zuek ezagutu izana, eh? Hau, komutilek, mila esker. Bueno, Andreos, miluzen. Erako lepotik burua, eh? Ez da, ezer aldatu hemen momentuz. Uxu Endika aurrera, gaur erosoxeago. Bai. Bai, ez da? Jolander, bainat. Ondo be, bai? Atzoko modu, eh? Ondo. Bai. Ona, irata gauzak ondo egite dituzte. Bueno, gaur, sailkatu bai, baina atzetik. Atzetik. Bai, gaur bai. Ikusiko dugu, aurreko sokatiran aurrera egin baitzen duten, gaur erantzuten zuek lehenak, ia zer datorren. Hartu lekua, sokatirara goaz eta. Zein da Nafarroan biztanle gehien dituen bigarren hiria? Bizar. Tutera, zein da Letoniako hiriburua? Vilnius. Riga, non darama H izkia ertz hitzak? Hasikeran. Ez darama, zenbat milioi pertsona bizi dira munduan? 11.000 milioi. 8.000 milioi, zeta alderena da Astonauta diskoa. Tape da lituria. Hene kantak, zein da Mexikoko dirua? Peso mexikanoak. Bai. Amaxofobia baduzu, zer ez duzu egingo? Paso. Gidatu. Astigarragatik Donostiara zein ibai erabili izan da sagardoa garraiatzeko? Urumea. Bai. Eltziegon bat zaude, ze lurraldetan zaude? Araban. Do. Zein izenekin sinatzen zituen Van Goghek bere lanak? Vincent. Bai. Ze animalia da Ursus maritimus? Lehi marinoa. Artz zuria, zenbat grautatik aurrera irakiten du urak? 100 gradu. 100, ondo. Ze idazleren nobeletako protagonista da Edu Saragueta kazetaria? Aingeru Epaltza. Zuzen. Jarraitu abestia, agure zar batek zion bere etxe. Paso. Aurrean edo ondoan, bukatu esaera zarra, txerrikoseak ezkurra. Me. Amets, zein da munduan gehien saldu den mahai jolasa? Partxisa. Monopolia, abenduaren 17an jaio bazara zeinu izango duzu horoskopoan? Sagitario. Sagitario, zuzen! Iretsi da! Oh! Jolander bainat asmatuta, baina iritsi dira. Bueno, zer moduz, mutilek? Ondo, oso ondo. Ondo, sufrituta, gaurko sokatiran apurre. Baina, hiltzarete, hil aurretik erantzun zuzen bat emanda. Hori da, Ondo. Urrengo miluzan, zegoen zaino gongo gara? Torko zarie? Bai, tokat nahi, Bai, urrengo arte! Txantreatik miluzera, eta miluzetik mundura, martxan da, hau da, barrak ez da. Final goze zineten, alere? Bai, tokatzen zein. Bai, ez da. Ea goze hori asetzen dugun, eta asetzen hasita, segulako beteka da egiteko aukera ere, bai, Uxu, Endika, gaur, zakuan, jokoan, 350.000, 350 euro. Gapo. Guau! Uxu, Endika, historia. Egin gozten dukete. Badakizu ez da? Bekatu, historia ipatuta. Anoetako, herri ikastolako lagunak historia egiten ari dira. Historia! Letra larriz! Gaur egun historikoa izan daiteke. A ber. Etxeko deialdia, zeuek falta historia egiteko, gurekin bat egiteko momentua, finala guztiak batera egingo dugulako. Zakua banatu eta miluzako jainko eta jainkosa bihurtuko zinatekete zalantza barik, Uxu Endika. Ba hori nahi dugu izan, Bai, ez da? Bastaria mitologia zaliek eta?
ez bereziki. Bueno, ez dut esango baietz, Zaude kontra, ez dut asmatuko, baina... Baina ederra da, ez da? Bai. Dinot, gauzei azalpenak emoteko eta oso baliogarria zen mitologia, antzineko gizakiak, izendatzen zituen hainbat jainko, jainkosa... Egia esan, guri kultura klasikotik iritsi zaizkigu, euretako asko, greziarrak, erromatarrak eta bar. Usu bendika, bere izketa ondo egin beharko duzue. Galdetuko duguna da, jainko eta jainkosa greziarrak dira. Denbora. Afrodita. Apolo. Zeus. Cupido. Helios. Ceres. Artemisa. Vesta. Asclepio. Minerva. Telus. Egiaztapen egin, eta 11koa kokatu eta gero, 3 akats bakarrik daude. Jainko eta jainkosa hauek, badituzte, seguraski, baliokidako beste kultura batzuetan, greziarrak dira, jakin nahi dugu. 3 akats. Utzeko cuido. Artemisa du seguro ez? Bai. Hiru akats. Orduan aurreko non dugu piste, Egiaztapenak eginda, aldaketak geratzen zaizkigu. Nork nongo da ba. Bai. Hau bai. Eta... Venga. Besta. Alfa, besta. Zakit, naizuna. Besta. Telus dago da hermana. Osuetan dika. Jainko eta jainkosa artean gaude. Urrezko galdera. Eguzkiaren jainko eta jainkosa dira bi. Denbora. Zergaitxo Helios izan garen da. Helios dira. Helios. Eta... beste bat, Telus. Beste az dena. Jari? Zemos? Bueno... Azken aldaketekin ez dakit zer egin dugun. Obera edo gerrera, baina... Ia. Afrodita, greziarra. Bai. Bai. Edertasunaren jainkosa. Zeus. Bai? Jainkosa guztien aita greziar mitologiako pertsonaiarik garrantzitsuen hau. Olimpon, zendo. Bizi izan. Telus. Ez. Jainkosa erromatarra izaki bizidun guztien arbasotzat zutena. Asclepio. Bai? Greziarra bai, eriak sendatzeko gaitasuna zuena. Helios. Bai? Panoptes ere deiturikoa, guztia ikusten... Bueno, mucho handi bat Heliosi lagunek izango zaria. Heliosen lagune izango zaria, iruñarra. Bai, aekan, bai. Bai, txaperakoa. Miluzen egon ziren. Bai. Zautzen dut egia. Apolo. Ezezkoan. Zuzena da? Aldaketak, okerrak izan dira. Ondo egin, Apolo greziarra olimpiar jainko nagusietako bat, baita Artemisa ere, arkua eta giziekin irudikatu oizena, eta hortik aurrera,
Kupido erromatarra, bai. Zeres, Besta, Minerva, erromatarrak denak. Eguzkiaren jainko edo jainkosa dira bi. Helios. Zuzena da? Bai, eguzkia irudikatzen zuen koroa distiratsu bat zeraman honek. Ondo? 1.000 euro irabazteko aukera, 125 euro baino hobeto, halere, 125 euroi eskerria 2.000 euroko langa ere Ondo. eskuratu dute, usueketan dikak, bikain dabiltzanen seinale miluzen. Venga, guazen, 1.000 euroi eskuratzen ditugun urrezko galdera, Teiuz, erantzun zuzena da? Apolo da, mito askoren protagonista eta aro helenistikoan eguzkiari lotuta egon zen. Usue, Nika, 125 euro gehiago, eta miluzeko lehiakideen Olimpoan txartela irabazi da zalantzari gabe, Rengoa zuena, opa! Etxien, zemoz moldatu zarie. Ondo, jainko eta jainko sartien, etxeko moduen. Eskerrik asko!